Arratsaldeon guztioi, euria etorri da Euskal Herrira. Busti bitez gure bazterrak izan eguzki, euri, elur edo laino, dena bizipoza. Arratsaldeon guztioi, bizipoza egitasmoaren barruan beste elkarte bat eta beste kantu bat aurkeztuko ditugu gaur. Danka elkartea Euskal Herria eta Senegal uztarri berean. Eta gure gaurko gonbidatua kazetaria da, irratiko aurkezlea esataria ere bai, musikaria saioa aurkezten du, naiz irratian egunero goizeko 10:00 12:00 Saskibaloiko entrenatzailea ere bada. Biba Iker Gurrutxaga! Biba! Eta hori baino gehiago ere bai. Bertsutan ere bai, eta zakuak. Bai, zakuak eramaten abila. Ikusiko duzu. Oso abila. Bertsutan ere bai. Bai, Hasiko gara? Bai. Xabi itzuli nahi alduzu irratira. Bidali nahi alnauzu oso urrutira. Ahotsetik aldea dago aurpegira. Biekin bizi behar gureak baitira. Biok egingo aldugu programa berria. Ea hartzen diegun uinein neurria. Hau da emango dugun lehenengo berria. Biba gu, biba zuek, biba Euskal Herria. Oso ondo, eta biba guztiok hor zaudetenak, ez zaudetenak, eta nerok, eguraldira arte elkarrekin. Biba gu, eta biba zuek! Kulturen arteko elkarlana eta bizipoza. Bizipoza egitasmoari esker, danka elkartea ezagutuko dugu eta Senegaleraino egingo dugu bisita. Bergaran sortu zen danka elkartea orain 12 urte. Euskal Herria eta Senegalen arteko kooperazioa eta elkarlana sustatzen ari dira bertan. Gaur hemen gurekin familia bat, Eli Dominguez, Lamin Ibai eta Joan Atenin. Arratsaldeon, familia. Arratsaldeon. Ongi etorri. Somos gaude ongi? Ondo, bai. Ezue, danka, ongi esan dugu, Eli? Bai. Ondo ahoskatu dugu, bai. Zuen lagunek ongi ahoskatzen dute, ikasi dute ongi ahoskatzen? Bai. Bai, ez da? Lamin, eta zer esan nahi du danka-dankak? Poliki. Poliki esan nahi du. Aha. Begira. Ongi etortzen da, ez da? Bizitza pixka lasai hartzea eta poliki hartzea, ez da? Bai. Ondo, guri eretzeu gaizki etorriko. Joana, amarekin etorri zarete amatxorekin, baina aitatxo nun dago? Senegalen. Aitatxo Senegalen dago. Eta hitz egiten duzu berarekin? Bai. Bai, baina tartekak, estaldurak eta utxe egiten du tarteka, ez da, Lamin? Bai. Bueno, laizterritze egingo dugu berekin, ez dakit badakizuen bisita egin behar diogula aitatxori, eta berekin hitz egingo dugula zuzenean. Eli, badira dozena bat urte edo elkartea sortu zen dutela, danka. Nola izan zen sorrera, hau? Bueno, lagun giroan sortutako elkarte bat da, lagun Senegaldar eta Euskaldunez osatuta dagoana, eta bueno, urtiekin, mamaduta bisok lagun bezala hartu hasi ginen ibilbide hau, eta gure etxeko familia honditzen joan da nian be, elkartea be honditzen joan da. Elkartearen helburuak, oinarrizko helburuak zein dira, Eli? Bueno, alde batetik kulturartekotasuna, Senegaldar eta Euskaldunen arteko ezagutza eta elkartruke hori sustatzea, eta beste alde batetik garapenerako lankidetza. Han Senegaleko herrizkatxo baten, jongoarren, proiektu desberdinak aurrera eraman, bertakuei aukera gixo emateko, baliabideak ero betzeko eta baita beste aukera batzuk eskaintzeko. Eli, Bergaran eta inguruetan, bazen eta bada Senegaldar komunidade haundi bat, eta elkarren artean esango dugu, sintonia gona lortu duzuela, ez da? Bai, Senegaldarrak egisa esan, beti irekitza garez, beste batzuk ezagutzeko eta elkartzuk horretarako, igual batzutan pixkatxo bat itxixeagoaga, baina, eren izaera horrek laguntzen dau ez, ekintza horrek sortzen eta elkarrekin
egoten eta gauzak itzen bai. Senegal lurraldea handia da, baina zer emutara zehazten da zuen laguntza? Dakarretik 200 kilometrotara dagoen, irla txiki bat, Jonguar. Jonguar izena du. Nola esan behar da? Jonguar. Bai, da irla zonalde bat, delta bat, eta leku zoragarri bat, ezta? Arai, ondarrez betetako irla bada eta paraiso txikitxo bat. Lamin eta Joana, zuek izan zarete Jonguarren? Bai. Bai, joan zarete? Bai. Leku polita da? Bai. Bai. Eta nolakoa da, kontatu iguzu, nolakoa da Jonguar? Lamin, polita da, baina zer dauka? Ondartza? Bai, bebai etxiak zabalik eta sartuko zapatillak kendu biasa. Etxiak zabalik, esan duzue, ateak beti irekita, Joana? Bai. Bai? Baina sartzeko zapatillak kendu behar dira. Bai. Hori da legea. Horrek esan nahi du, umeakan libre ibiliko direra kalean jolasean, ez da? Bai. Sartu batera, eta ongi pasatzen da bertan, ez da, hango aurrekin. Bai. Eta Lamin, han familia baduzue? Bai. Bai, nor duzue han? Ba, ez dakit mordua pertsona. Mordua pertsona, ez da? Eta denak dira zuen familia eta zuen lagunak, ez? Bai, gaineraten ginoan, ez da? Beraientzat da, nahi dira familia, zentzua oso zabala da, ez da? Orduan ara joaten gazenean, aita txosatozko, hori zuen tio da, hori zuen lehengusua da, eta herri guztia da familia. Bai, beti ari zarete jende berria ezagutzen, ez da? Aizu, Eli, nolako proiektuak dira han martxan jartzen ari zaretenak edo jarri nahi dituzuenak? Bueno, beti esaten dugu bezala, bertako beharrak asetzeko sortzen dian proiektuak, ez? Beraien zuten jeu, zendean eren beharra eta saiatzen laguntzen. Alde batetik azpiegiturak betzeko proiektu txikixak izaten dira, eskolako baldintzako betzeko, ambulategiko baldintzako betzeko, eta beste batetik badari proiektu potolu hauak autorrealizaziorako, gaztientzako emakumeentzako beraiek aukera gehiago, lan aukerako gitzeko proiektuak, ez? Oin adibidez emakumeen kooperatiban barne, ostatu bat sortzen nahi da, eta, uste dugu ostatu horren bitxartez, emakumeak beraien kooperatiba hori indartzeko aukera eukiko debela. Oin da biztelanean bertako produktuen eraldaketan, itxas eta lurreko produktuen eraldaketan, eta, beste diru iturri bat izateko ostatu horrek aukera gehiago emango ditu, ez? Eta beste alde batetik gaztiei aukera gehiago emateko alde batetik ordaintzen dugu Dakarreko hiriburuko unibertsitate pixua, ze bestela familientzat oso zinezkoa, askontzat izango zen zinezkoa eren seme alabak unibertsitatera joateko gastu horrek gaina hartzia, ez? Hori beraientzat sekulako izango da, ez? Unibertsitatera joan ahal izatea izango da batzuentzat. Bai, bestela esaten bezala zinezkoa izango litzak, ez? Orduan, 15 ikaslientzako pixu bada, eta herritarrek asko baloratzen den proiektu bada. Eta, horrez gain oin bedauku proiektu polis bat buruan, kultura eremu bat eraiki izan, gero ikusiko dira irudixak, oso leku politxa ez, eta bertan, handitzea nahi da eremua, artizau tailer bat nahi da eraiki, eta bertako hori, bezala eren kultura garatzeko eta lanbide bat izateko aukera emango da bena, eta bertan Hernaniko ekoteknologiako ikaslea biltzate plastikoa birziklatzeko eta eraldatzeko makinak sortzen, eta bertan lekua izatea da asmoa. Asmo asko hauzkezu martxan. Eta zue hiruroi begiratuta, ze arropa politxak ekarri dituzuen, ez da? Joana, zuk daukazuna, hori nongoa da, edo nork egina da hori? Amamak. Amamak? Berak josten du? Bai. Oso polita da, Eta zurea ere bai, Lamin? Bai. Bai, Eli, sartu gara zuen webgunean eta ikusi dugu erropa esate baterako baduzuela salgai eta oso erropa polita duzuela gainera. Bai, da beste erabat kulturartekotasun balde hori transmititzeko, ez? Bertako jantzixak, olako kirol jertziak, ala txaketak ero, Senegalgo jalekin, zelako ala itxasuna eta
Eta, bueno, ba hori bat, beste modu bat transmititzeko, alaitasun hori, ero bertakoa, ez? Zuen lekua, egoitza, esan dezagun lokala Bergaran dagoela, baina Debagoienan eragiten ari zarete. Sentsibilitatea, hango kulturarekiko, hango gizartearekiko sentsibilitatea gero eta handiagoa da? Bai, batez beste zerbait erakustea, ez? Askotan bai eskoletatik, ala komunikabideetatik, ero transmititzen dana beti da, pobrezia, biharra, ez? Ero gabezia. Eta gu saiatzen gara beste realitateat aurkitzen ze uste dugu aberastasuna handia dagoela bertan, ez? Da gizarte bat oso anitza, ez? Kultur, hizkuntza, etnia desberdinak bizitia bertan eta elkar bizitza da zoragarria, ez? Eta gero euske balore batzuk adibidez teranga esaten dana, ez? Dala kanpotarrei harrera ona hori, ez? Orduan, da leku zoragarria, ez? Nire lehenengo aldiz jun eta ja maite mindu nintzen lekuaz eta gizarteaz eta jendiaz, ez? Zeran dago irribarre bat, batez be horrek da heltze jatzuna ez heldu, eta ze gogo dauken, zurekin egon, partekatzeko, eta nahiz hizkuntza hor mugatxo bat izan, etxian bezala sentitzen za, ez? Eta hori oso politxa da. Bai, esan duzu teranga, ez da? Adei egitea, agurre egiteak ze garrantzi daukan, denbora beste erabatera hartzen dute, ez da? Bai, beste bizitza ritmoa da, ez? Guk hasieran itzen hori horregaitxik aukeratu ginoan, ez? Dankan, bertako bizitza filosofia da, ez? Egunean egunekuak dauka garrantzia, etorkizuna etorriko da, eta beti ikuspuntu positibo hortatik gainera transmititzen da, ez? Dankan, esaten mozu zerbait plan bate luzera begira, eta esatotzu, bueno, inxallah, ero, jainkoak nahi badau, ez? Neko religiosua dira, baina beti ez dira oso sentitzen, ez? Etorkizunaz berba itxen, egunean egunekua, eta hori, dauke denbora, besti dedikatzeko, ez? Igual hemen falta jauna beti korrika biziga, eta ondo dago bertara joan, eta gu bela zaitxu, eta beste ritmo baten bizi. Eta han bizi diren gazteek badute Europara etortzeko amets hori? Bai, nik uste dut hori Senegalen oso zabalduta dagoan zerbait da, eta gisa da, mugimendua sortzen ari dela ez, kontzientzia hartzeko bebai ez dela dana erakusten debena, ez, ero eltze jakuena bebai, ez. Dauke oso mitifikauta Europa, eta guk adibidez aurreko urtean auki ginen aukeria, lau gaztei gonbidapena luzatzeko, Euskal Herrira etortzeko, bai bertako kultura eta ezagutzeko, eta elkartuko beratzek izateko, baina baita ez, ikusteko ez dela dana ere ikusten dutena, eta zailtxasundaren alde batetik regulazioa lortzeko, lanbide bat lortzeko, hemen dana diatrabak, ez. Guk edo euskagu munduko muga guztiak zabalik ez, hemen jaiotakoak izatea gaitxik, baina alderantzik handikona etortzia biza lortzeko bakarrik, kriston odisea da. Orduan, bueno. Bai, Eli, Mamadou Senegalen dabil, esan dugun bezala, Bergaratik eta Debagoienatik joandako lagun batzuekin, ez da? Handabil, zertan ari da? Bueno, beran herrixa erakusten, bertako bizimodu erakusten, eta bertako aberastasun hori erakusten. Bai. Bidaiaren irudi batzuk baditu, berak bidali dizkigu, eta ikus ditzagun, Mamaduk eta bere lagunek, han inguruan, ze bidaia egin duten? Gizu, desumale gizu, dumare, jarabi nalaner, desumale gizu, no, desumale gizu, Hortxe, bideiako irudiak, Lamin eta Joana, ikusi nahi duzu aitatxo? Bale. Orain, agurtuko dugu, hitz egingo dugu berekin? Bale. Bai? Mamadou Sar, arratsaldeon. Apa, kaixo, arratsaldeon. Arratsaldeon. Arratsaldeon, Mamadou, zer modu zaude? Ai, zuek. Oso ondo. Ondo. Zer moduz ikusten duzu aita? Bai. Ondo. Bai, beti bezala dago, ez da? Apa, famili. Apo zenaiz.
Mamadu, modu zaudete, guk hemen gare Senegalen bai. zer modu, nun zaude momentu honetan? Apa, bai. Bai, hemen gare taldiakin eta ontsen bertan gelduga hemen Ragorosa. Eta oso ondo, berua dago 22 grado gutxi bera, baina oso ondo, gusto da. Aiztia ona bai. Eta Debagoien aldetik zeman lagun joan dira zurekin? Debagoien lagunak goiaz 10 pertsonak etorga Senegalera. Lehengo egonga Januaren boz egun, Januar da, gure herria. Eta, oso ondo, eta, mobitu bizkate zen libizen, eta oina gare Lagorosa. Lagorosa da Paris-Dakaren lehen gel tokian. Eta, oso, ora bai. Eta zer iruditu zaie zurekin joan diren euskaldunei han ikusi dutena, Januar eta inguruak, zer esan dizute? Oso ondo adaptatu daudenak eta gusto da jentiakin, eta, gusto da merecido pena benetan, torzen bizita gente euskaldunak. Eta ze helbururekin joan zarete bertara? Inguruara, bizkate, nik badakizu herri euskalduna naiz, Senegal, Bergaran eta, zu bisa da orain, ez? Eta, inguruara hori, ez? Gure elkartean danka, bizkate moldatzen abertzelan egiten lazo bate, dano batera, hori da inguruak. Mamadu, esan diguzuzu erdi euskalduna zarela dagoeneko, zu zenbat urterekin edo noiz etorri zinen Euskal Herrira? Euskal Herrian etorri naiz 2006, eta lehengo Markinan egon bizi naiz, eta 4 urte eta gero Bergara da. Eta, nago poliki ikasten euskerak, euskaldun jentiakin kalean nabil ikasten, eta, polikia, eta nire familia bebai, Joana, Lamin eta Eli maitxia, maite zeitu. Zepo. Eskerrik asko. Guapa ikusi duzu zuek. Eta zuek, aitatxo hori zerbait esan nahi diozue, edo? Zer? Zerbait galdetu nahi diozue, aitari? Joana, Lamin? Hemen Januar guztie, nun dago Lamin, nun dago Joana, zergatik etoriza zu bakarik, nun dago familia, eta, esan da, lazeria etoriko da danako porak, eta, gustora. Ze ondo. Hemen nago taldiakin, igual baten nahi zuek berbak... Mamadu, esan agurtzeko. Esan agurtzeko eskuarekin, ea ikusten ditugun. Zuek. Esan, bai. Kaixo. Mentxe, Euskal Herria Senegal, hauxe da zubia, ez da? Ezu, Iñaki. Hai. Moztu eginda. Zote, bai. Bai, bai. Eli, zerbait esan nahi diozu Mamaduri, edo... Disfrutatzeko azken egun hauek, egitxasan gozatzen gabiz gube mendik beraie ikusten ez, eta... Eta, eskerrik asko bialtzea gaitxik egunero eren eguneko laburpentsua, eta disfrutatzeko azkenengo egun hauek. Kaixo, arratsaldeon, nor zaitugu? Nor da orain belarritakoekin eta mikrofonoarekin jarri dena? Kaixo, arratsaldeon, Aratz naiz, taldeko kidetako da bai. Aratz, ongi etorria zuri ere, zer moduz? Zer moduzko esperientzia izaten ari da? Zer da, lehenbiziko aldia inguru horietara iritsi zarela? Bai. Niretzat bentzat, bai, Afrika enuen ezagutzen aurretik eta lehenbiziko aldia, eta egitxasan oso gustora gabiz, talde giro bikainean, Mamadu beha gidari aparta da, eta egunak izugarri gozatzen eta esperientzia ikaragarri ona. Zer da gehien gustatzen ari zaizuna?
bizitza dagoela. Osea, kalean bizi direla, bizitza dagoela, oso herri aktiboa dela, oso jatorrak direla, maitakorrak, teranga da beraien hitza, ez? Piskat, ez dakit nola itzuli, abegitxu edo horrelako zerbait da, eta nik uste dut hospitalidad gazteleraz. Hori da beraiek definitzeko nik uste dut hitz egokiena. Abegitxua, ez da? Araz, Danga elkartearen helburua da zubi bat eraikitzea, ez da? Zubi hori eraikitzen, pauso bat gehiago, eman duzu bidaia honekin? Bueno, nik uste du baiet. Azkenean, guretzat guztiontzat lehenengo aldia da horrelako esperientzia bat murgiltzen garena, eta bai da nola baiteko zubi bat eraikitzeko lehenengo harritxoa jartzea, ez? Esperientzia politak izan ditugu bere familiako kideekin, bere lagunekin, eta beraiek ezagutzen gaituzte, edo ezagutzen hasi dira pixkat Euskal Herria, eta guk alderantziz, ez? Senegal ezagutu dugu, eta uste dut badagoela nola baiteko zubi bat bion artean. Hizkuntza adibidez, hizkuntza euran zererra gure euskerarekin oso alderatu daiteken gauza uste dut hizkuntzaren kontua, eta bai ez esango nuke. Noiz itzuliko zarete berriz ere Euskal Herrira? Okerrez banago, ostiral iluntzean irtengo gara hemendik Dakarretik, eta larun bat goizan iritsiko gara berriro bueltan. Beno, Mamadou, familia, ez dakit entzuten gaituen Mamaduk? Entzuten gaitu? Ez pasako diot orantxe eta... Araz, besarkada bat, eskerrik asko, Mila esker. Zeuei. Ondo itzuli. Mila esker. Mila esker. Eta orain, Mamaduk entzuten baldin gaitu. Mamadou, arratsalde on berriz. Familia ikusteko gogoz egongo zara noski? Apa, bibe zuek. Mamadou, familia ikusteko desiatzen? Bibazu. Apa, eskerrik asko, bueno, laster goiaz, azte hori tirela, bueno, raputado bola eta Euskal Herria. Oso, ongi. Lamin eta Joana, esango diogu agurra itetxori? Bai. Agur. Agur, aita. Agur. Agur ikusi arte. Agur, laster arte. Eskerrik asko, Eskerrik asko. Eskerrik asko. Nahi duzuen arte. Mila esker. Bueno, eta Mamadou agurtuta eta Senegaldik jauzi bat eginda, orain berriz ere Euskal Herrira, baina leio batera, Amaia Agirre, arratsaldeon. Amaia, Bizipoza elkarteko Danga elkarte ezagutzen ari gara, Senegal eta Euskal Herriaren artean zubiak ari gara eraikitzen. Zer iruditzen zaizu? Eixo, arratsaldeon. Bizipozako aurkezpenean ekitaldian ikusi nituen, Eli eta Mamadou justu gure aurrean zeuden, eta baita euren seme-alabak. Eta beti iruditu zait, Senegal hitzaren azpian sena ez gal edo senak egan bezalako fonetika bat badagoela, eta Bergarako besarkarekin elkartuta pentsaz zubi osatu daiteken. Zubiaren alde batean esango nuke hondarra eta egurra dagoela, eta zubiaren beste aldean hormigoia eta beruna, baina erdian elkartasuna, ez? Elkar hartzeko osasuna eta elkarri emateko ondasuna, hori da sentitzen da ikusten dudana. Eta bideo batean ikusi nuen Senegalera joan eta hango eskolan, ustet eskola azala, egindako mural bat ikusi nuen bertakoek, Euskal Herrikoek egina, eta nola Elik kontatzen zuen emozioz galdu zuten lagun baten omenez egina zela besteak beste emakumearen irudia, eta kultura aniztasunak horixe du oinarrian nik uste dut, ez? Ematen duzun adina, jasoko duzun ziurtasuna, eta horixe da, aberastasuna. Amaia Agirre, eskerrik asko, benetan hitz ederrak, eta ze polita, sena ez gal, eta egin duzun izjoku eder hori beste zubi polit bat hitzen bitartez unkitu egin zara, Eli? Bai, ezta? Itzunkigarriak izan dira Amaiarenak, ezta? Baita esan den hori ez mural hori azkenean, jadin omenez eginda, baina baita Euskal Herriko elkartasun hori be hor dago islatuta, ez? Hor pozik. Bueno, eta Bizipozaz ere hitz egin beharko dugu. Eli, zeren, hau guztia Bizipozari esker ari gara hemen ezagutzen. Eli, Bizipozaren parte, zarete? Zer modu, zergatik Bizipozaren parte? Guretzak kriston aukeria da, ez? Familia hundi honen parte izatia, ez? Balde batetik erakusleio bada, ez? Gaur hemen gare, kriston aukerak ematen ditu.
eta gero bedauka talde eragile oso potente bat, ez da erekin elkarlanean aritzia lujoa da. Eta bestalde batetik daren elkarte mordo horren errealitatea ezagutzia eta gure seme-alabak ukitzea aukera hori ezagutzeko, ez? Eta aniztasun horretan hasteko lujo bat, bai. Aizue, Lamin eta Joana, badakizue, kantu berri bat daukazue orain, danka-danka elkartean. Zer suertea, ez da? Polita da kantua, entzun duzue, gustatzen zaizue? Bai. Bai. Parte hartu zenuten, ez da? Abestu egin zenuten? Ez. Ez zenuten abestu? Ez. Nik uste nuen Baina baiet. parte hartu zenuten grabazioan. Bai. Hori da. Eta gero, Odei Barrosorekin hizketan ere aritu zineten, ez da? Bai. Bai? Abestia entzungo dugu. Ongi ditzen baldin bazaizue. Joana, lasai, entzuten da, mikrofona hurbildu gabere entzuten da. Oso ondo dago. Oso ongi dago. Primera. Ea gozatu dezagun orain bideoklipaz eta abestiaz ikus ezagun Elkarri kantua, Odei Barrosoren hitzak eta Labasoren ahotsa. Jokon jal, Inbokatxon jal de fle, inbokoton naden jal, Sigmene y Sigmana, siposa, Yaman na veyi no fok meru refrigo. Begin! siposa. Danzaregin ikasi jolastu, elkarrik handikazu eta elkarrekin aberazu. Elkarren zu, ulertu, zolastu, elkarri eman eta gero amaraztu. Danzaregin ikasi jolastu, elkarrik handikazu eta elkarrekin aberazu. Elkarren zu, ulertu, zolastu, elkarri eman eta gero amaraztu. Elkarri eman eta gero amaraztu. Eta ze kantu polita, oso kantu polita, kantu horri ahotsa jarri dion pertsonari etortzeko esango diogu orain, familia. Zuen ondoan eseriko dugu bera, beste protagonista bat, danka-danka elkartearen Elkarri abestiaren hitzak Odei Barrosok eginak dira, eta ahotsa artista handi batek jarri dio. Gurekin da, Elena Caballero, Labasu. Kaixo! Kaixo! Arratsaldeon! Ongi etorri! Arratsaldeon! Arratsaldeon. Bueno, Basu, zuri nola etorri zitzaizun kantu hau abesteko proposamena? Nirekin harremanetan jarri ziren eta ni ezagutzen nuen proiektua berez eta esan zidaten aurten parte hartu behar dezu eta gustora. Esan nuen nola, egingo dugu, klaro, bai. Beraz, bizipoza ezagutzen zenuen, ez da? Bai, ezagutzen nuen ze beste artistekin lan egin dute asko eta bai proiektua ezagutzen nuen. Bai, eta hori polita izaten da, ez da, askotan olako proiektuetan beste artistekin elkartzen zarete eta hor beste zubi batzuk ere eraikitzen dira. Bai, eta azkenean ez gu artizalgea eta holtzan egiten dugu lan, baina bai laguntasun hori egin alduzunean ez polita da elkartzea hainbat proiektu ezberdinetan, ni eta rap tailerrak egiten ditute ikastetxetan eta nabil denbora guztia nerabeekin eta proiektu ezberdinekin eta proiektu hau berez asko maite dut, badakit beharrezkoa dela eta garrantzitsua dela, orduan, nola ez parte hartu, klaro. Eta danka-danka elkartea ezagutzen zenuen? Ez. Esan behar dut, ez nuela ezagutzen. Eta proposena bota zidatenean izan zen komo, zer da ez? Eta investigatzen hasi nintzen, eta daukaten proiektuan niretzako da zubi handi bat sortzen ari dira, eta zubi hori mantendu egin behar da, eta hemen gaude laguntzeko, bai. Zuk, normalean, zuk idatzitako hitzak abesten dituzu, ez da horretara zaude ohitua. Kasu honetan, Odei Barrosok idatzitako hitzak abestu dituzu, zer moduz? Arraro. Ni uste dut izan dela lehenengo aldia, holan, interprete baten modun egin dudala lan, ez? Ni rap egiten dut, eta rapean gure letrak idazten ditugu, eta abesten ditugu gero, ez? Eta esan zidatenean, Odei idatziko ditu, eta, abez idazten duen, ni maite dut Odei, badakit artista galanta dela, eta dena ondo egongo zela, ez? Baina arraroa, eta berez, zen rapa kanta bat, que interprete eta beste movida batetan sartuta, baina, uste dut bai polita dela, ez, investigatzea eta beste marroi batzuetan sartzea, eta ondo, gustora, egia esan da gustora.
Hitzek, Eli, azpimarratzen dute hartu eta eman eta hartu, hori da zuentzat garrantzitsua. Hori da filosofia, ez? Askotan bai, sortze itxugun bidai honek, ez, aukitzen dabe kutsu paternalista, ero askotan laguntzera nahi dut joan, beste. Eta jo, ez, zozue elkarte aproposa aukeratu, ez? Gure asmoa beste bada, ez? Da bertara joan, auzolan egingo dugu bai, baina helburua beste bada, ez? Da bertako realitatea ezagutu, beste eredu batzuk ezagutu, eta bai, eman, baina eta jaso bai, eta hori da bueltan jasotzen duguna beraien partetik, ez? Eta ziruditu zaizu abestia eta Labasu bezalako artista batek parte hartzea zuen abestian? Asko, gixasan onginen elkarlanian odeiekin, ez? Eta gu argin egin utzi mezu hori, ez? Hartu eta jaso mezu hori, hori da gure lan filosofia, ez? Eta oso ondago islatuta, bai letran, irudixetan, eta gero beha botzak eta guztau jau. Zakigu gare, eguneko egunean, abesti honekin ez da. Basu, artista gisa zer da zure ahotsa horrelako proiektu bati jartzea? Niretzako placer bat. Hainbat eta hainbat lekutan jartzen dugu ahotsa eta proiektu potente eta indartsu batean denean askoz gehiago, ez? Parte hartu nahi nuen eta proposamena bota zidatenean ez nekien norekin egingo nuen lan. Baina aurrera zeuden proiektuekin, azkenean biziposan ez dakit orain dauden 36 elkarte, ez? Eta esan zidatenean hau zela nire elkartea, postasunez. Orain Senegalera joan nahi dut, denbora guztian. Begira, hori da zubiak eraikitzea, ez da, Eli? Bai. Maiatzean dago aukera bueltatzeko berriro, mamadukin, baten batek nahi izan ez gero, esgaltzeko aukera. Erki, begira, hortxe daukazu aukera, ez da? Gainera, Basu, esan duzu, registro desberdinetara eraman zaituela, abesti honek, kasu honetan, pozik geratu zara emaitzarekin? Bai, daukat pena bat olan nahiko handia, ze azkenean, normalean egiten direnean nolako ekintzak, abeslariak elkartzen dira, estudioan grabatzen dute, eta holan, eta ni kanta hau bakarrik grabatu egin dut, zegoen egun bat programauta egiteko, eta nire amak aldaka apurtu egin zuen, eta ez nintzen joan estudiora, espitalean egon nintzen, eta ni nahi nuen Nikorekin elkarlan hori egin estudioan, eta gehiago ezagutu, baina esen posible izan, eta pena horrekin geratu egin naz, baina badakit ikusiko garela, eta aukera izango dugula zuzenean egiteko eta kanta botatzeko bai. Niko ipatu duzu eta Nikok esan bezala parte hartu du abestian, abestu du, eta mezu bat ere bidali digu, hauxe da, Niko Sar. Kaixo, bi bat zuek eta danka, Nikola Sar naiz eta elkari kantuaren abeslaria. Labasurekin batera. Placer bat izan da proiektu honetan parte hartzea. Donc, gidma danka fabiziposa denuyan donean gulu hamba bukata hamna porosiden. Donc, injalin temos bo haye imbadidna. Donc, simna aussi foges fop hatin meke bo Dakar, Palmarin, Januar, les îles de Salou, donc Wechimoleng, Jokan Jalapa, Eskerikasko. Ze polita, hizkuntzekin ere zubiak eraikitzen direlako. Guazen berriz Amaia Agirrerekin. Amaia, kantak elkarri izena du, hitz polita ez da, elkarri, elkarrekin, elkartu, zenbat kontzeptu eta ze indarra daukan zubiak eraikitzerakoan hitz horrek. Ara? Ea orain, Amaia? Bai, barkatu. Orain bai. Nik neukan soinuak enduta. Bai, esaten ari nintzana, beti esaten dela ez da, bakarri baino urrutirago heltzen garela elkarrekin, eta hauxe da adibide bat, pixkanaka, esan nahi dute danka hitzek, eta puskak banaka pilatzen direnean osotasun batera heltzen garenez, horixe da proiektu honen emankortasunaren adibide.
Eta etorri zaidan beste kontu bat, Dakarretik 200 kilometrotara dagoen uharte bat dela aipatu dute, baina argi utzi dute hangoak ere kolorea dakarrela. Eta Europa mitifikatua izan arren, aipatu duen bezala helik, eurek eraikitako zubi horiek askotan hemen esiz inguratzen ditugu, beraz eskuak ez ezik mugak ere zabaltzeko ordua da. Amaia Agirre, mila esker gaur ere gurekin izatearren eta ongi jarraitu aste honi bide ematen eta zuek ere agurtu egin behar zaituztegu. Eli, Lamin, Joana, Basu eskerrik asko gurekin izatearren eta danka elkartea ezagutzera ematearren eta agurtuko dugu Niko ere bai, zergatik ez, Nikori ere mila esker mezoa bialtzearren eta Mamadu badakigu entzuten ari zarela, orduan Mamadu zuri ere eskerrik asko eta ongi izan, aprobetxatu. Eskerrik asko, agur, ikusi arte. Agur. Polita, benetan oso elkarrizketa polita gaurkoak. Eta kirol arlotik, Jaun Andreok, dator gaurko notizia, Iker Irribarriak buruzburuko apitan irabazitako txapeldun handiak eta eskuz binakakoa beste behin ere bai, 3 txapel handiak irabazita, 26 urterekin erabaki du pilota profesionala uztea. Belauneko arazoek bultzatuta, martxoaren 4an jokatuko du bere azken partida, Joseba Olagarai bere jaioterrian izan da Araman. Luzaron ere kirolana eta osasunei buruz hausnartuta gero, esan beharra nire kirol ibilbide profesionala martxoaren 4an amaituko dela. Indarrean dagoen kontratue bukauta. Bizitza hontan hartu behar izan dean erabaki gogorrenetakoa izan da, baina, Julen Ortize buruan laguntza hundikin, errezagoa da ez, osasunak duen garrantziz jabetzea. Hitz hauekin iragarri du Iker Irribarria pilotariak gaur goizean Eibarren emandako prentsaurrekoan pilota utzi eginen duela. 26 urterekin, ja 8 urtez profesionaletan aritu eta 3 txapel irabazita gero hartu du erabakia. Egun tristea dudarik gabe pilotarentzat eta hemen Araman Ikerren herrian pena da bizilagunek gehien errepikatu duten hitza. Bai, kriston pena da, hain gazte izen da, hola ustea, oso penagarria. Egun tristea gaur herrian? Bai, 26 urte dazka eta gona izan da, gazi que, pena bai. Pena da, eta gaina horreko asteburuko partidan da ikusten zaio gaindik, behize berpiztuta eta ondo, indarren ikusten zaio da. Lastima? Bai, galanta. Kristona. Asko. Iker jokatzen bazun, beti ikusten non. Eta guain, aberra nahi jarraitzen da, no? Hemen taberna azotea ibiltzen da, Iker? Bai, beti kafetxok hartzea eta guztaren zaio. Entrenamenduta gero, eta bai. Nolakoa da, bera? Super jatorra, irikie. Nere biloba da eta pena emango zipa, eta nahi ematen digun pena. Nik uste, baina bueno, da ona dao. Bere biziare, pentsatu behar do, bere bizitzan, eta hoxen, bueno. Pilotaria hundia izan da, Iker? Guretzako ondina, fenomeno bat izan da. Persona bezala, biloba bezala, eta dena. Así que guretzako, bandena, eskerrik asko. Aramako pilotaleku honetan eman zituen lehen biziko pilotakadak Iker Irribarriak, eta ordutik historia egin duen pilotaria izan da. Buruzburuko txapela irabazi duen pilotaririk gazteena izan da 19 urterekin, 22 eta 13 irabazi zion Bilbon Mikel Urrutikoetxeari, eta egun hartan pilotaren historian sartu zen. Beak irazteko txapelat, buruzburuko bi eta binakako txapelat. Herriarentzat opari ederra. Bai, kristona. Herriarentzako eta holago pelotaria hundia da horren gazteik. Pentsa 3 txapelakin. Ikaragarria, txapela gaztena izen da eta beha txapela tatzea, netzako gauza hundia bat da. Gauza hundia egin ditu, oso gazte izateka, dudik gabe. Herritarrak arro ez da? Jo beti gehiago nahi, jakizuz izatean. Alako indarra egin pelota astindu honik oso gutxi. Oso ona, horrelaria gaina eta oso ona, indarra hondikoa eta bai. Historia egin du? Bai, noskindula. Bai, bakizu, azkenen marka bat hautxizun, hasi que haundia izan barko da. Gaur goizean Eibarren emandako prentsaurrekoan iragarri dute martxoaren 4a izanen dela Iker Irribarria pilotan frontoian ikusiko dugun azken aldia. Egun horretan, pilota jaialdi berezi eta handia ospatuko da, eta egun horretan erranen dio aio Irribarriak betiko pilota profesionalari. Etzeu euskaldunoi eta pilota zareoi zure lana Iker eskertzea bertzerik gelditzen. Esker mila eman diguzun guztiagatik eta bejon deizula.
Apa, Joseba, mila esker eta hau Iker eskerrik asko esan bezala, eta martxoaren lauan azken partidua, ezta? Bai, hori ere ikusteko izango da. Hori ere ikusteko izango da, eskerrik asko benetan. Eta kirolean jarraituko dugu, pelotarekin jarraituko dugu, atzo Jaialai Winter Serieseko irabazleak izan genituen hemen, Diego Beaskotxea eta Imanol López, eta 3 kamiseta ekarri zizkiguten zozketatzeko. Bai, eta baditugu 3 irabazle. Hauentzako izango dira, gure 3 kamisetak. Unai Ispizua Gernika Lumotik, Andere Arakistain Berritxutik eta Beñat Eizagirre Pasai Donibanetik. Zorionak, 3 kamisetak zuentzat, gurekin harremanetan zuekin jarriko gara eta berehala jasoko dituzue bakoitzak zuen etxeetan. Eta orain egin ezagun gaurko bertxografia. Andoni Egaña, arratsaldeon, ongi etorri. Eskerrik asko baita zuei. Andoni, arratsaldeon, aurreko asteko pista izan zen bertsolari bat egun berean 2 aldiz geratu zela gasolinari gabe eta gainera puntu berean. Bai, kontrako norabidean. Kontrako norabidean. Eskerrak. Baina puntu berean. Vale, guk uste dugu badakigula norden, baina zuk esan beharko duzu. Bueno, Jon Sarasua da. Jon Sarasua, pasa. Jonek badu alako despiste puntu bat, eta behin Orion abiatuta uste dut errentriara zijoala bersotara, eta belodromo inguru hortan gasolinei gabe geratu zen. Osaba bat tio deitu, eta etorri zitzaion poto batekin pixka botazera, baina oso pixka botazion, eta aztu oso pixka bat botaziola. Eta orduan, bueltakoan berriz ere, ez zen surti horrean gehatu, eta toki berean geratu zen berriz ere gasolina. Esan duzu, despiste pixka bat badaukala. Bai, pixka bat. Bueno, pixka bat batziko dugu. Horretxe, bertxotarako dena den gasolina soberan zeukan. Bertxoaren aro berrian nola kokatuko zenuke, Jon Sarasua? Bueno, Jon 1976an jaioa da, eta batez ere kokatuko nuke Leiz Bailarako bertso eskolan, lehenengotariko bertso eskola Euskal Herrian, eta han hasi zen, bere anaiekin, Aitor eta Iñakikin, Jon Iñaki Izazelaia, Felix Inurrategi, Arantzazu Uluidi, Daniel Goikolea, kuadrilatxo hortan, Patxi Goikolea eta jende horren giraritzapean, nahiko ideia berria zen bertso eskolena. Eta gainera argitasuna izan zuten almeneko buruek. Izan ere, batetik teoria irakasten zieten, eta berso zaharrak, eta bersoaren oinarri teorikoak, baina gero apotza joaten zian, hango soziadera, hango helduekin bersotan egitera, edo bereien artean jolasgiruan bersotan egitera, eta da orduan, nik uste dut hor ezitako bersoaria dela Jon Sarasua, ingurune hortan. Jon Azkar nabarmendu zen, zerbait sumatzen zitzaion gaztetatik? Bai, gaztetatik zen bersoari berezila eta ona. Gero gainera, nik uste dut estudiatzera, karrera ikastera Leioara eta Bilbora joan zenean, Bilbon ikasle pixuan, eta abar, ona hundia intziola, Leiz Bailaratik irteteak, eta batez ere Santutxuko bertso eskolan ibili izanak. Irikin zion mentalidadea, eta beti oso adi goten zen mutila zen Jon, eta nik uste dut, bi bertso eskola horien bultzada garrantzitsua izan zela, berez zekarren argitasun ura bersotara ekartzeko garaian. Eta nolako bertxokera zuen, nola definituko nuke hori? Jonek beti bersoaren funtzioari behiratzen zion. Forman baino azpimarra handiagoa egiten zuen sakonean. Enuke esango nahi balua kaso bai, baina errimaren virtuoso bat zenik edo neurriaren virtuoso bat, baizik eta gai tabuak ateratzen fenomeno bat, ohiko gaiei esperoetzen punta bat ateratzen ere bai, alde hortatik nahiko bersoari ausarta eta sakona esango nuke. Baizuk diozu polemiko ez, baina polemista. Bai, polemiko ez da Jon, baina polemista bai, gustatzen zaio zirikatzea eta zirikaldi horrek sor dezaken erantzunari erantzutea eta abar, bai, Jon perpetratzen espadari ez da guzti zoriontsu bizi. 19 urterekin sartu zen bere lehenbiziko Euskal Herriko final hartan, ez da? Bai. Hori zer izan zen, mutiko bat bertsolaritzaren garai hartan? Bai, karo, eta gainera lehenengoa berso eskoletatik zetorrena eta Euskal Herriko final batera sartzen zena. Eta horrek, zanai handia zeukan garai hartan, ez da? Gogoratzen dut, harreman handia geneukan, eta gogoratzen dut nola esan den zian, azken egunetan pixkat entrenatu zela. Bai, Bai, Bilboko pisuan,
bere logelako ohean etzan, eta argi interruptoreari kantatzen zizkiola bertsoak. Benetan? Bai, ez dakit, argi handik edortzekio, no, ez dakit zertarako. Boa. Eta zure ustez Jon Sarasuarentzat zer esan nahi zuen horrelako final batera 19 urterekin sartu izanak? Bueno, Jon etzen ora txapelketak eragin haundirik egiten zion bersolari, ez da? Bueno, sartu zuten, joan zen, gainera finalerditan sekulako saioa egin da Tolosan, esango nuke, danak harriturik utzita, eta finalean ere beretik eman zuen. Gainera jendeak gutxien espero zuen lantegietan, esateratako gogoan daukat puntuka, Jon Lopategi goi mailako baten kontra aritu zela eta bilizela gainetik. Eta 19 urteko mutiko eskor bat, gainera mutiko eskor tankera zeukana. Bai. Bueno, pozgarria izan zen nik uste dute berso eskorentzat eta bersolaritzaren mugimenduarentzat. Antzen batez zitzaion final batera irits zitekeela garai hartan? Bueno, garaia diferenteak ziren, nik uste dut orduan askoz ere errexagoa zela final batera salto egitea, nahiko zuzenean, Jon Dabiok egin genuen bezala 86an, edo 82an Peña eta Sebastianek eta gaur egun baino. Tronzoan kalidadeko bersolari gutxi zegoen orain baino, orain bersotan ondo egiten du jende pilo bat dago eta zaila da sorpresa bat ematea. Orduan, bueno, errexagoa zen. 89an etzen pasa finalera? 89an etzen finalera sartu. Zergatik? Bederatzigarren o 10garren geratu zelako, ateetan geratu zelako. Ateetan geratu zen? Bai. Orduan oso ongi egin zuen. Orduan oso ondo egin zuen, bai. Ateetan gelditzeko? Bai. Ateetan geratzen direnak ere oso ondo egiten dute. Bai. 89an etzen sartu, baina 91an Gipuzkoako txapelketan finalean izan zen, eta han gertatu zena, ez da azaltzen erraza, askorentzat azalduko diguzu zer gertatu zenan, Andoni? Bueno, goizeko saioa zen, Gipuzkoako txapelketa zen, baina Euskal Herrikoetan aina entzule zeuden. Belodromoan, bai. Segurasko ordura arteko marka orduan jarriko zen publikoz. Eta, bueno, oso belaunaldi gotorra ginen, 10 urte nik uste Uzarrenetik Gaztenera, 8 finalistek, eta bat Jon zen. Eta Jon bazetorren ja abixatuz, final erditan kantatuzun, ez dakit oinatin edo nun, esanaz, bueno, berdin zait finalera sartze espanaiz, egun hortan Santa Mazadira arrasaten dan kantauko dut, eta hola, bazetorren abixatzen. Eta zerbait bazeukala gogoan sumatzen zen bai. Eta zeintzun, azken goizeko saioa bakarrik zen, nahiko saio laburra, eta kartzelako gaian bakarkakoan bi berso osonak kantatu zituen, eta hirugarrena beste neurri batean da zortziko txiki simple bat botazun. Zergatik, bueno, bere ustez, txapelketei ez zitzaielako halako garrantziarik eman behar, eta berso plazak beste gauza bat izan behar zuelako, txapelketez artea ez dagoelako neurtzerik, beti delako subjetiboa, eta bar. Bai, horri deitzen zaio Sarasuaren tongoa, ez da? Bai. Hori da? Bai. Horrela esaten zaio. Horrela esaten zitzaion. Horrela esaten zitzaion. Bueno, badugu bideoa, egun hartako bideoa, baina kasu honetan, Jon Sarasuak kartzelako gai hartan bota zuen lehen bertsoa entzungo dugu. Ilunabarrean, amari musu eman da, zeure autoan atera zara festara. Ordu bilak alderako itzuliko zarela esanez. Une honetan, goizeko 6ak dira. Oraintxe gogoratu zara, amari emandako hitzaz. Ama badaukat historitxo bat, eta zuk ezetz sinetxi. Zuk badakizu neska kontuak, badula zenbait garrantzi, zein erabeta torpea naizen, orain ezin degu antzi, baina gaurdet hitza hautsi, dut formalidade gutxi, neska batekin nago kotxean, musukatuta igurtzi,
aukera bat behin izango nun da, pasatzen ezin nun utzi, pasatzen ezin nun utzi. Bertso ederra kantatu zuen. Eta bigarrena ere oso ona zen. Oso onak, eta hirugarrenean hori egin zuen. Nik uste dut, kulpa guk ere bagenuela, Alegia, Jonen matxina da, ez dut uste txapelarekikoa zenik. Jonen matxina da zen, bere kalkulua zen, hirugarren joango nauk eta 7. indare o 8. jendeak ikus dezala ez dure inporta honek. Baina bere ondoren ginenak, eta ni nintzen bere ondoren uste dut, oso bakarkako txarra ingendun, batek foto bestean nik oso txarra, eta orduan matxinadaren kalkuloa 3. 7. izan berrean, lehenengotik 4. edo 5. bihurtu zen. Eta, kasualidade txiki horiek, eta, hor gehatu zen txapelketei buruzko bere iritzia. Bere iritzia, bai. Dena den, Bertsozale elkartearen historian, oinarrietan ere, Jon Sarasua, ekarpen handiak egin dituen pertsona izan da. Hau ez da pasadizo bat besterik. Batetik bere berso maila, bere bersotan sakontzeko era, bere gai bereziak ateratzekoa edo gaiei berezi heltzeko kapazidade hori, eta bestetik Bertsozale elkartearen historian nondik norak joan behar genuen bideak markatzen nik uste dute erreferente oso garrantzitsua izan dela Jon, eta beti argi ikusi duela. Eta bestelako sormen lanak ere egin ditu, esate baterako Anaiarekin Aitorrekin Fauna txiki bat diskoa. Bai, eta hor berso jarriak dira, eta oso doinu politak, oso ondo kantatuak, eta oso berso sakonak. Orduan, bai, Jonek gauza asko eskaini dio bersolaritzari, pena da, segurasko belaunaldi berriek, zuk ez dakit behin ere ez zu. Nik ez du sekula entzun. Ez, begira. Ez dezu, eta berarekin kantatu ere ez. Ez da ere. Nik esango nuke Jonekola plazak utzi zituela 2000ko maiatzean okerrezpanago. Osasun arazo batzuk izan zituen, eta, ahotskordei eragin ziren, eta orduan, plazaz plaza ibiltzeari utzi zion, 2000an oso gazterik. Alegia, eta 14 urtekin edola. Bai. Eta, pena, niretzat, nik asko estimatzen nuen ondoan, nik bersotan hobeto inezan, bera beti zen xaxatzen induenetako bat. Eta bertso zale askok ere pena handia hartu zuten, berak hori iragarri zuenean, baina horrela izan zen. Bai, eta geroztik ere, bere unibertsitateko lanak eta soziolinguistikan oinarrituriko liburuak edo bere munduan zeharko bidaietan ezagutu dituen improvisatzaileak eta beti segi izan du berso mugimenduari oso lotua. Eta abestien letrak. Jon Sarasua, Andoni, datorren asterako beste pista bat behar dugu? Datorren asterako pista, bersolari bat zen eztarri ona ez omen zuena. Eztarri ona ez omen zuena. Horrek zer esan nahi du? Saio batean isilik geratuta atzean egontzela, ala ez orokorrean zen? Orokorrean. Ataunen ez zitzaion gertatu, ez da? Ataunen isilik etzen geratu. Ataunen etzen isilik geratu, hori badakit zein buruz esan duzu. Ez da hori. Baina Joxeak irrezen hori. Baina, milaka eta milaka saiotan behin bakarrik geratuko zen isilik Joxe, eta ez da Joxe. Bersolari honek eztarri ona ez omen zuen. Ados. Nik uste du lehengotakoren bat izango dela. Izango da. Oso lehengotakoren bat. Andoni Egaña, eskerrik asko. Pentsatuko dugu. Eskerrik asko, Andoni Egaña. Eta gure gaurko gonbidatua kazetaria da, Naiz Irratian entzuten dugu goizero musikaria saioa aurkezten du, eta gaur hemen bibazueken gurekin izango da. Iker Gurrutxaga, arratsaldeon. Arratsaldeon. Iker, normalean zuri galderak egitea tokatzen zaizu, gaur erantzutea tokatuko zaizu, albiste izateko prest zaude? Etorri gara, hori ere egitera etorri gara, ezta? Iker, eta egia dazu Euskal Telebistako jokoetako edo jolasetako hainbat zaku eramandako azarela, guk hemen galdera bete zaku daukagu ongirutzen baldin bazaizu. Bikain erantzutera etorri garen ez, eta jolastera, albaldi bada, egira. Iker Gurrutxaga, eskerrik asko benetan bisitagatik, eta berehala zuekin kazetari handi bat. Iker Gurrutxaga. Martxoaren 3-tik 5-era musika Bilbon, notak eta letrak izenburupean, musika klasikoko jaialdiaren aurtengo edizio honek ardatz gisa hartzen ditu musika generoetan ageri diren literatur generoak.
Sarrerak salgai ohiko kanaletan otsailaren 14tik aurrera. Informazio gehiagorako musika jaialdiaren webgunera. Arratsaldeon guztioi, berriz ere egun historikoa gaurkoa, zergatik esango dugu, Berlinalean lehendabizikoz sekzio ofizialean euskara entzungo delako 20.000 erle espezie pelikulan. Pelikula horretan bai, ETVek lagundutako pelikula da bera, Estibaliz Urresolak idatzi eta zuzendu du, eta Berlingo sail ofizialean ikusmin handia sortu du. Eta guk ere jarraipena egingo diogu, ea atzerriko prentsan, zeharrera duen gure euskal pelikula horrek. Eta jarraipena egiten digutena dira gure kolaboratzaileak, Jon Artano Geltokiak eta Marte Albira Martistak. Arratsaldeon. Arratsaldeon, pareja. Arratsaldeon, ongi etorri. Bueno, zuek hitz egiteko lehenik eta behin gonbidatuari esan behar diogu sartzeko. Eta sartzeko esango diogu euskal kazetaria eta telebistako basapiztia euskal telebistaren historian zaku gehien irabazi dituen persona. Biba, Iker Gurrutxaga. Kaixo, Iker. Arratsaldeon, Iker. Basapiztia. Zer iruditu zaizu? Ez dakit datu da zuzen izango den. Bai. Zakua nik uste dut behin eramanuela. Bai, benetan? Bai, nik uste dut behin eramanuela. Eta 17.000 utzi ere bai. Benetan? Bueno, dena den guri gaurko... Iñaki Goiko etxea, ez dakit nonden kamara. Berak eraman zuen, ez da? Bai, gero berak eraman zuen atzetik. Bueno, dena den guri gaurko gonbidatua asko gustatzen zaku. Bai. Maialen? Iker, telebistan, irratian, saskibaloi internatzaile ere bai, geldik egoten zara noiz baita? Beti martxan, beti batera eta bestera? Ba, beti martxan, batera eta bestera. Eta gainera, geroz eta gehiago. Nik uste dut denboraren poderioz, geroz eta gehiago. Eta ez dakidala geldik egoten, bueno, gero beste batzuk esango dute lasaian, izela txura hori transmititzen dudala. Geldik egoteko kosta egiten da. Baina hori hona da, ez? Gauza sortzen dialako eta azkenean gauza politak ateatzen zaizkizulako. Noski, batez ere, begira, adibide bezala jarriko dut. Matxak jasotzeko garaian, usta garaian, lanik gabe nintzen garai batean, 2 egun iraun nituen. 2 egun. Maz biltzen? Maz biltzen, 2 egun. Lehendabiziko goiza eta gero ez nuen itzuli nahi. Etzegoelako gizarremanik. Ai, ba, pentsatzen nun gogorregia zelako. Fisikoki ez? Ez. Bakarrik sentitzen zinen edo zerbait fantazita izun? Isilik. Ba, eta matxarekin izketan astea, ba, hori ez. Bueno, batzuk egiten dute, Hori litzateke tu matxa, eh? Bueno, Iker, zer da, Maialen? gaur egun naiz irratian zaude, bai horritz egiten duzu. Goizero, 10:00 eguerdira, 12:00 musikaria saioan. Azalduko diguzu zer den musikaria? Bai, bueno, esango dugu musikari zentratutako saio bat, ez? Batez ere, bertako musika balioan jartzen saiatzen garen saio bat. Gaur egun, bueno, hasiera batean 10:00, bueno, luzatu egiten gara, ez dakigu isiltzen. Tertulia bat egiten du gaurretik, eguneko gaien inguruan, edo, bueno, burutzen zaigun gaien inguruan, izan daiteke edo zer gauza. Eta hori eta gero atzetik etortzen daia, musikarako tartea, izan agenda, izan disko aurkezpenen bat, kolaboratzaile bat edo beste. Batez ere, saiatzen gara bertakoari balioa ematen, modu desberdinetara. Izan daiteke disko alkarrezeta bat lasai egiten, ez zego gustatzen gauzak azkar eta motz eta ez lasai egitea. Edo izan daiteke kolaboratzaileren batek ekartzen du adibideren bat, eta horrekin gero perspektiban jarri, Euskal Herria eta kanpokoaren arteko oreka horretan, zer egiten den Euskal Herrian. Euskal Herrian momentu honetan oso harro egoteko modango dela iruditzen zait. Gauza asko egiten dira, ez da? Gauza asko eta onak. Eta irratia zuretzatik zer da? Espazio eroso bat, espazio natural bada zuretzat? Nik uste dut, ez dakit naturala den erosoa bai. Bere, bueno, alde guztiekin ez da, gertatzen direlako gora bera asko. Bai bada zerbait, bueno, adibidez dela jarriko dut. Kalean, behin esan zidana batek, gustora egongo aiz ez da, hitz egite gustatzen ekin eta gainera ordaindu egiten diate horregatik, bueno, bai, egin batean bai, ez, soiztuna, nik uste dut etxeiztun bat jaio naizela, eta, bueno, bai, irratiarekin harreman hori betidanik ez eduki dugu, nik uste dut aita hiltzen arte edo, sukaldean egunero irratia martxan egoten zelako. Hortaz, bueno, hori ere zerbeten adierazle. Musikarian musika albisteak ematen dituzu, kazetaritza eta musika uztartzea zer da, bi pasio elkartzea? Nik uste dut, baietz, eta hor dago, Simon Peñarekin uste dut izan zela irakaslea.
kazetaritza fakultatean ginenean, egin genuen alako aldizkari bat sortu behar genuen. Eta gogoan dut, zerri buruz egin nuen aldizkari hura. Zen, Saske-Olei eta musika, S eta M. Gaurko eso, Metallicaren kamisetarekin dator, eta hortik etorri zitzen Metallicak San Francisco orkestrarekin egin zuen alako disko bat, S eta M ziren orduan ere, aprobetxatu nuen ere, eta Saske-Olei eta musika, eta kazetaritzarekin batera, bai, izango dira hiru esparru, bizi ematen duten behintzat. Eta ipatu diguzu arro egoteko moduan gaudela, ez da, sorkuntzari dagokionez Euskaldarian, nola ikusten duzuzuk, Euskal Estena? Estena momentu honetan dago indartxo eta haul, aldi berean. Indartxo eta haul? Aldi berean. Momentu honetan sorkuntza eta emaria sekulakoa da, badago demokratizazio bat existitu zen hor teknologiarekin, ez? Hortaz, edonok bere etxean grabazio duin bat egin dezake. Eta grabazio duin horiek, ikusen zure euskotaretara ematen ere ikasi dute, belaunaldi berriek, baliabideak eskuragarriago dituztelako, ez da? Alde horretatik oso indartsu dago, baina gero espazioa falta da. Lehen, tabernak eta asko ziren, musika jartzen zutenak. Zuzenean ikusteko arrazoi. Bai, guk herrian, ostiralean jai izeneko programa geneukan. Ni goratzen dut 6 urterekin herriko tabernan, herriko tabernatan, Alaitz eta Maider adibidez, maketa bat atera berritan, herriko tabernatan jotzen ari zirela. Gaur egun hori, kasi pentsa ezina da, eta aurrekoan eztabaida bat izan genuen, ongizatearen izenean, edo bizilagunen deskantxoaren izenean, tabernaskok ja ez dute programatzeko aukerarik esaterako, ez da. Eta tabernak bai izan dire Euskal Herrian, arrobi garrantzitsu bat, beste gauza batzu egin batera. Eta karo, geroz eta gehiago baldin badukagu, eta geroz eta espazio gutxiago, nola eman irten bide eta nola eman aukerak, azten ari direnei, edo eta zerbait aurkeztu nahi dutenei, ez da. Horregatik diot, inbatean haul ere, badagoela estena. Berriak aipatu dituzu, nola baita esatekotan, zuk azken aldian ezagutu dituzu noietatik, nor nabarmenduko zenuke, edo nor sartu zaizu barrura. Kontu zeipatzen duzu bestia gehatuko diala goakin, eh? Ezagutu ditudanak azkeneko denboratan. Bueno, 2022 bukatzerako esaterako, Arat deituriko talde bat, berako taldea. Ibai Gogortza, Makin Arbelaitz eta Inigo Irazoki, beste hainbat proiektutan eta dabiltzanak. Eta berako faktoria nola ere garrantzia ematen diona. Izan da olako proiektu oso berezi bat. Ez da ohiko musika, ez da munduko gauzik entzungarriena. Akaso momenturen batean hartu eta jarriko zenuken kantu bat, ez zaizu bera bururetoreko disko hori hartu eta hasi eta buka eta ikertzen baldin baduzu esaten duzu. Wow, ze hiru musikari dauden hemen elkartuta, eta zer nolako eskaintza dagoen, hor jakinik, gero, beste hainbat taldetan ibiltzen direla hauek, esaterako Inigo Telletxe entzun dezakezu, Anje Dualderekin gaur, Ibai Gogortza, Jose Irazok eta lagunaken ikusi dezakezu, eta Makin Arbelaitz, Janus Lesterrekin edo Gozategirekin ikusi dezakezu zuzenean. Zeinen estilo desberdinak hartzen dituzten hiru musikarik bere baitan, bereon oso proiektu pertsonal bat egiteko. Adibide bat jartzea. Eta Iker, zure musika zaletasun horretatik beste ofizio bat ere badaukazu, DJ lanetan ere ibiltzen zarelako. Agenda nola okazun, ez da? Kontzertuak, irratia, saskibaloia. Zandua ez dela geldik egoten? Nola egiten dezut, DJ? DJ gintzarango kontuan, esango dut, ez duela nire buru eskaintzen normalean. Hau da, jende askok bukina eta horrako gauzak egiten ditu, ez? Edo management batekin, berdin du nola. Nik deitzen banaute, joango naiz, alba dut. Begiratu behar izaten dut, benetan, agenda, nik duela 3 urtera arte ez duela agendarik behar. Buruan nora mandena. Den da. Gaur egun, ezinbesteko tresna. Bai, eh? Bai. Hori zer da, pilatu zaizunaren sintoma edo burua pixkan nagitzen duaren sintoma? Adina ere, bai, pixkat, adina, esango da. Ez bat, nik uste dut ez bat, gauz da, batez ere oso puntualizate gustatzen gela bizitza honetan. Eta ezin dudala barkatu nire buruari hitzordu batera huts egitea, edo eta ez gogoratzea urrengo eguna zer dudan. Ez dakit. Ordenatua zialako? Bai, bueno, ordenatua gauza jotan. Gero,
beste kontu batzuetan akase zein beste. Eta aipatu dugu baita ere, agendarik etzenukan garaia haietan batez ere, oso lehiaketa zalea izan zarela, ez da? Lehiaketa asko, oraindik ere bazara, ez da? Bai. Lehiaketa askotan hartu duzu etxe honetan parte, nondi atorkizu zuri zaletasun hori, Iker? Ez dakit esaten, baina nik uste dudala memoria lantzeko egiten dituen ariketa tonto batzuetatik. Ez inor jarritako ariketak, edo nork daki inguruan eta umumetatik ze fijazio nona esaterako lagunen matrikulak ikasteko. Adibidez. Bai. Oraindik ere bai, kotxe bat baldin badator parez normalean matrikulaz ezagutu egiten dut. Xabierna? Xabierren kotxea, zein nahi duzu bietatik esatea. Baina, bazituen, bi autoetako desberdintasuna. Xabierren amarena, amagin arrebarena. Ninez gogoratu. Baditut, olako gozak. Bakizu, behar duzunean deitu eta galdetu. Bat, zenbakia 8.002, batzen. Esaten dute, hola, pasadaz, ez? Hori benuen, eta bestea, anaiak, nik beti esaten dut, anaiak lagundu gauzak egiten, ez zuela laguntzen, nik ez, baina nik egiten nahi izaten zuelako. Etzen, zuri laguntze harren ez zuen laguntzen. Zure hobe beharrez. Hori da. Baina irakurtzen, nik uste dut berak erakutsi zidala, nik 3 urterako irakurtzen dakien. Anaiak erakutsita. Eta 5 urterako munduko hiriburuak ikasi ikasten ditu. Baina 3 urtekin irakurtzea oso zaila da, hermana 5-6ekin aztegia, gaur egun. Eta 5 urterako munduko hiriburua jakitea, guk artxibo bat dugu. Hortik dator anaia handiaren izen famatu bai. Pilaketa bat egin dugu nola bai, eta ikusi egingo zaitugu. Joko desberdinetan begira. Iker Gurrutxaga. Boaz noitez. Bai. Zein izen du? Ez du tranbidea. Kamioiak. Iker, zote. Gizon ongi jantzia ongi ikusia, itxura. Bai, itxurarekin. Iruditu zait sakatzea zijoala, eta ja bi horietan egon txurraskoa. Makina jandako Argentinan igual, Iker. Pixka bai. Ama Virginiaren baseliza ikus daiteke, nun gaude? Samanigon. Bikain. Iker. Esaldia. Ez? Ez zitaitu. ¿Y qué significa Lambert en inglés? Pastor. Leña. New Girl. Bai, ondo. Azpikua zaldiko maldiko. Jolasa. Bai, ondo. El Old Trafford. Old Trafford de Manchester, sí! Es el ganador del día. Izugarria da. Eta benetan, burubero egiteak ere merezi du, zu bezalako jendea zauzeatik. Plazer bat izan da, benetan, eta txalo bero aukeretzako. Buruberon ikusi zaitugu azken zati horretan. Hor, errekorra daukazu, buruberon? Ez dakit nola geratu. Saio jarraituena. Bestea agertu deizkamizka. Bai. Bar gaueko saioan, itzugaltzetako Inigo uste dut zela, ikusi nuen, aurkari izan nuen, Miluzen ikusi nuen, eta zenen, ara, hau ere horri izan zen, eta... Joan zara Miluzeren aro berrira? Oraindik ez, eta zintzilik daukaguko arrilako batek eta biok, agenda begiratu behar dugu, nola ez? Hori da. Nahi dugu joan ze, izan ginen aurreko aroan, eta alako ikamikatxo bat ere izan genuen oriotarrak izakin nola ez. Horrikari gaude zien etxeratu. Nola ez. Gogoratzen dut, buruberora sartu nintzenean, Kikek esan zuela. Kontu ze, gaur oriotar bat datorreta. Karo, gogoratzen zen, nomait, aurretik izan. Aurreko arrastuarekin, ez da? Aurreko arrastuarekin. Orion adibidez, arrastoa utzi dute arraunlari handiek, futbol entrenatzaile batek ere bai, eskaladan ere orain oso ongi ari dira, eta zu saskibaloian. Bai, eta esango dugu ez geneukala orduan talderik, ez geneukan. Tokatu zen, nik ez dakit, umetatik, saskibaloiarekin banuen alako zera bat. Iker Gasteizera joaten zinalako. Bai, Gasteiza beran iritsi nintzen lehen da bizikoz, begira. Baskonia Kinder partidu famatua, Mindagu Gaztiminskasek saskia berrintzen duena hor dago, oraindik ere, Euroligako irudia izan zena urtetan. Euroligako finala? Bai. Ni oroitzen naiz? Eta final hartarako urnietatik kuadrilako bat joan zen autobusean, eta nik ezin izan nuen joan. Baina, ez, nik ez tekin dondi datorren, ze gogoratzen dut literatura lehiak eta oriokoan, lehen da biziko mailan, hau da, 6 urterekin,
saskibaloiari buruzko olerki batekin irabazi nuela. Ara, horretarako ere balio du. Horrekin ez izoloitzen, olerkiarekin, ez da? A ber, baloi, gortuko, Erronka jarri baloia tantan aurrera doa, saskira bota, sartuko da, ez da sartuko hori da nire galdera, saskibaloiaren galdera. Horrako zerra izan. Olerki zola herria. Eta teknika, gogoratzeko, gora begiratzen duzu eta atzeko gauzak etorri egiten dira, ezta? Ea ba, Jon Artano gogoratzen den Ikerren bizitzako geltokietaz? Bai, hainbeste akordatuko gara, 3 bakarrik dira, eta baina orain arte elkarrezketak esperez genuen bazterbidetik eta eraman gaitu, eta hori espero dugu orainen. Aurreneko geltokia Oriokoa, Anaiaren logela. Hori da. Hori ere aurreneko aldia da, bat ematek hemen esan diguna. Zergatik Anaiaren logela? Bueno, Anaiaren logela izan baino lehenago aldameneko kuartoa zen. Hori ere esan behar dago. Bi eusen ditelako kuarto berean? Hori da. Anaiak utzi egin zidan. Alde egin zuen. Pasabila gurutzatu zuen. Eta zen, aski da. Karo, 5 urte zarragoa da. Hortaz, hortik etorri zen. Bai, eta ara etorri zen etxeko lehendabiziko musika katea. Musika kate hori izeba gazteenaren gantik oinordetan jasoa. Bai, Saba markako espalduna zen. Jesus, Mari. Bai, eta Anaia instituto garaira joan zenean eta bere lehendabizikotako lako opari potoloa zede irakurgailua izan zen. Eta bertan, zenbat musika entzun ote genuen, auskalo bat edaki. Hortik hasi zen guztia, karo, gero Anaiak gitarrak arre zuen. Gitarra eta amplifikagailua. Ez zidan usten. Baina etzen beti goten. Mikrofono bat ere nik ez egin nola Kristo engantzatu genuen amplifikagailu hartara eta bizilagunak ere nazkatu genuen horrekin. Eta gerora nola izan den kontua, Anaiak martxa egin eta esan nuela. Hemen zer dago egitea. Eta bihurtu nuen nola baitere olako, hasieratean ordenagailu egiteko gela zen, lanerako espazio bat. Gero ja, alako katxarro bat, soinu txartel bat erosi, eta gitarraken gauzak egiten, proban, pandemia iritsi zen, irratian hasita ginen, hemen egin behar dut estudioa, eta pixkanaka, oraintxe bertan, estudiotxo moduan, proiektu bat laburuan bada, eta... Hor ikusten dugu? Bai, esan itxura ederra dauka, Bai, pixkanaka osatzen joan garen. Izebaren musika kateak zertan amaitu duen? Kate hori ez dago, eta ez da nire lehendabiziko musika katea ere, eta pena handia dut, ze kasete irakurgailuak etxetik desagertu zen, eta kasete irakurgailua desagertu denean, kasetak bultan etorri dira. Eta gauza garrantzitsu bat etorri da, digitalizatzeko kapazitatea, gaur egun gaitasuna daukagu, modu horretatik, eta bat hori, eta bi, kasetetan zeuden gauza asko ez genekienak zertziren ere, gaur egungo teknologiek, Shazam eta alakoek, bideratzen dute kasetetan zertzegoen jakitera. Eta buruan baditut, hainbat kantu, kasetetan zeudenak, soinu irakurgailu horretan, soinu kate horretan, entzundakoak, baina ez dakidanak ze kantu diren. Hortaz, badalako pena bat. Peintzat, aldameneko kuartoa, gero Iñaki Anaiaren, Gorentziak Iñaki, logela izan dagoa, eta gaur egun nire estudioa, aizena ulertzeko leku fisiko txikia, baina seguratsua. Bai, eta bateratua, ez dela nirea bakarrik, hor beste batzuk ere saltxan sartzen dira tartea. Tira, eta bigarren geltokiak ekialdeko Erreinura, Osterreitz, Austriara, eta Schomberg jauregira. Nolatan iritsi nintzen iara? 1986 izan zen, prozesu luze xamarra izan zen kontuak. Herriko musika eskolak gomidapena edo jaso zuen, bertan Mozarten ez dakit ze urte hurren izango zen. Baina Mozarten urte hurrenen baten arira, balako Europa mailako musika eskola desberdinetako kideak, bertan emanaldiak egiteko aukera sortu zen. Ez dakit urte bete edo 2 urte lehenagotik edo esan ziguten, gogoratzen dut kalean kamisetak saltzen, zer ez deban egin behar izan du, 9 urte nituen, lotxa gutxi. Eta, azoka iako asentziotako feria, eta zeuden, aziendak, guardasolak, eta nik kamisetak saltzen nire bideia finantzatu alizateko. Eta, hortik hasi zen, bideo hori egin genuen, herriko korua, musika eskolako dantzariak,
eta bar luze bat, eta, bueno, hor ikusten den, begira, hor gainera ezkerretara ikusten bada, Orio Zepsako kamiseta dara. Hau da, autentizidadia argazki hori nirea dela erakusteko. Eta, Iker, goiburu batean, zergatik utzi zian arrastoa bideia horrek? Ba, musika asko entzun nuelako bide horretan. Bi gauza... Joan ere autobus ez digual? Karo, eta hor anaiarekin beste zera bat, bitxikeria bat. 15 urte beranduago, Alpetara bidean, anaia galtzera zion eta esan nion, ez, hortik ez. Bai? Zenetan. Ez, hortik ez. Nik Genebaraino egin genuen lehendabiziko bidaia, Orio Geneba izan zen lehendabizikoa, bide osoa, esna pasa nuen musika entzunaz, eta bide osoa ikasi nuen. Aze, buru hona daukazun? Ostra! Izan zen olako, areko hola behiratza zidan, detzian, sinisten da. Hortik ez. Eta... Tira, aldameneko kuartotik Bienako palazio batera, Schönberg jauregira, eta orain bueltan Euskal Herrira, Gasteiza, Buesaren ara. Baura izan dalako musikarekin lotura handia duen eremu bat. Nik, begira, hau ja berritua da, nik ezagutu nuen kupularekin. Baina ere bai. Baina kupula egin aurretik ez ditzen sekula izan. Egiran lodan gauzak, hiru obra handi izan ditu. Aurten izan gara azkenekoz, bueno, kontua da, bertan musikak beti garrantzi handi izan duela. Baina ez, etxetik ere bai. Esan nahi dut, bertara joan aurretik, nork ez du gogoratzen, que bueno es, canasta de tres. Esan nahi dut, hor badaude alako kanto batzuk, ikasten dituzunak, eta gero txarangak sekulako garrantzia duen toki badelako. Malaga uste duela beste pabilioi garrantzitsu bat, Karpena pabilioia. Eta gero musikak, egun Aitor DJ-kan ibiltzen da bertan, nik ez du gogoratzen berazen edo ez, baina horrelako musika jartzen da, esaten da, honen atera da, eta hau, eta hau, eta hau, eta horrik hasi nuen esaterako rock and roll partxu izeneko kantu bat, hor ezagutu genuen, edo, beste hainbat eta hainbat kantu hor ezagutu genituen, Baskoniako ere zerkizirelako nola baitera. Hortaz, badu lotura zuzena eta polita gaina. Eharra, junetorriko bideia. Bai. Eskerrik asko, Iker. Oso polita, Jon Artano, Eskerrik asko, Jon, eskerrik asko. Ederra, zintoki politiak. Eta Iker Gurrutxaga zu gehiago ezagutzen jarraitu behar dugu, eta horretarako... Lanean jarriko nauzu ez. Ez, horretarako oraindik ez zaitugu lanean jarriko, horretarako beste norbait jarriko dugu lanean. Iñaki Gurrutxaga, arratsaldeon! Arratsaldeon. Arratsaldeon. Iker, ez eguzu egia, espero zenuen? Espero nuen baten bat sartuko zela. Bai. Ez dara espero engainatuko zenutenik. Benetan? Bai, errexok esperoko nuen, akaso hilobak engainatzea eta egia kontatzea. Iñaki, zuka esan diguzu kamerak ez dituzula oso gustuko, baina baiezkoa eman diguzu, animatu zara. Zergatik animatu zara? Bueno, beak esan dunagatik ere bai. Espero ez duen persona bat izan zedin. Hori batetik. Eta bestetik, guk ere motxila ondila dakau, atzetik, eta badaude eremu batzuk, kosteite zeigunak asko, barruan daukagun hori publikoki azaltzeko, baina, behin beharko du, ez da dela ohitu, baina, hemen naho, nean naia, gauza politak esateko, edo. Politak esateko, edo. Esan du, Iñaki, azgaitezen gauza politak esaten, zu kontatu diguzu guri, Iker oso emana dela familiari. Asko goratzen da zuetaz? Bai, beti izan du, lotura hondiko pertsona dala adierazteko modua, eta aipatu berri ditu gainea hilobak, gure bi alabak, honekin izan da, pixkat, bere zekarren olatu hori, esageratu den momentua, bai. Familia ez dauka saltzeko, hilobak gutxiago, ni ere esperoet ez ez, nik ere bere ez dauka saltzeko, eta bai, egunerokotasunean erakusteu, eta zerbait ukatu ezin badin bazaio, hori da, oso ondo zaintze gaitula. Iker, zuretzat zer da familia? Asko. Beak esan duenetik, beak oen esango, ustela da bere aita bezala, hori ere esango, asko da esate belako. Eta, egunerokotasunen, akaso lanarekin ez, gehien falta sumatzen dena, etxetik
lan egiten nuenean, egunero, elkarrekin bazkaldu, asko egon, eta, bueno, giro hori ukazina da, beharrezkoa den zerbait bihurtu dela. Beste gauza askoren artean, esan nahi dut. Lehen Austriarekin egin dugun bidai horretan, amak esaterako esaten zuen. Honek ez egin nola egiten zuen, baina lortzen nuen telefonoz deitzea ordaindu gabe etxekoekin harrematak hartzea, kobro revertido deitzen zen orduan, baina etxeko guztiei deitzen nien, esan nahi dut. Deitu eta, sí, España directo, orduan zen hor da. España directo, kera una llamada de Iker, esan zuen bentzion da. Eta etxeko denekin hitz egin behar nuen. Beste batetan ere, bai, ez dakit. Nito nolako joera celebraketa berak esan duena, familia ez dago asaltzeko. Hori bentzazio. Bueno, Iñaki, ari gara lortzen, ari gara bihotza pixkatxo bat urratzen. Zuk beste gaza bat ere esan diguzu, eta da, Iker natura den atarian egoten den hartza hundi horietako bat dela, da. Ume txiki edo ume hundi bat dela. Bai, konparaketa askotan etorri izan zait burura, bai, bakizue hor natura dendatan kanpotan egotezen olako hartz haundi erraldoi bat, erraldoia eta haundeia, baina umiak beregan hurbiltzen zian, eta pixkat maitagarri jare bazan bere haunditasun hortan, ez? Ikerrek bai fizikoki eta bai izateko eran badu hori, bai? Baina, bueno, pixkat arraskatze bat ima dugu, ikuste dugu, zenbateko bilotza dukan bere haunditasun hortan, bilotzare haundila. Eta antzekotasun hori bilatu izan diot, bai. Iñaki, Ikerrek esan digu zure logela hartan musika kateari buruz eta musikarekin sekulako saltsak eta abenturak izan zen dituztela. Eztabaida asko izaten zen dituzten? Bueno, igual hori izango zen, eremu bakarra hainbeste eztabaidatu ez deuna, musikan inguruan. Gainuntzeko danai buruz, asko eztabaidatu izan deu, asko eztabaidatze deu, eta eztabaidatuko deu. Bai, baina bai, bueno, ene sekula izan ez da oso eremu txikoa bai, beak esan du, logela saldatu ginen, baina ateak beti ukitu birikita. Elkarren gelako ateak beti ukitu birikita, eta, bueno, hortare beha etortzen zen, eta ni, bueno, kasu hortan txikilena zen, eta txikila beti izan du joera, ez? Haundilan gelara etortzeko, eta, bueno, ez dugu alde hortatik ez da beha berezirik izan, hortan. Iker, ez da baiatu bai, aserretu ez? Ez dut uste aserretu, benetan aserretu, ni berarekin, bera nirekin, behin hola izango da, benetan aserretu. Ez da baiatu eta, bueno, herrietan egin, egunero. Bai, gero asko harrituko da ez, esaten dira berak esan duen ez, prontoa eta zera, eta pipertu egiten askok erretxinduta bizena izela eta, bueno, ez, da, akaso ez da behidarako joerandia eta iritzia plazaratzerakoan erakutsi didala, ez da behidak, bueno, egin behar dela serio. Berak beste taktika batzuk erabiltzen ditu, ez da behidak irabazteko, harrapatu da ditut, ez ditut azaleratuko noski. Bestela beste batzuk bereak jakingo dituelako, baina ez. Bai, ez gara, nik uste berezki aserretu, ez gara, aserretu. Iñaki, Ikerrek esan digu pandemia garaian, elkarrekin egunero bazkaldu, eta hor, familia gehiago batzea ekarri du horrek? Ba, gero gaina, bueno, bakoitza bere ibilbidea izan du, ez? Eta ni etxetik kanpo ibili izana ez urte desente, gero berriz ere bueltatu nintzen etxe ingurura, eta etxe ingurura bakarrik ez, etxe barrura etortzeko aukera izan dugu, hori bertakotasunez eta, bueno, bizitzak hortara eman da, egunero, hasierak gurasoen etxean, oain aman etxean, aita juntzanetik, bertan bazkaltzea, eta gero pandemia garai ezkeroz, azkenen hola fortunatu da, eta hori bianaiok eta hiloba eta ama eta danak alkarrekin, lehen garai baten asteburuetako plana zela, egunerokotasunera ekarri dut, eta horrek nahita ez batu ite dut. Iñaki Gurrutxaga, mila esker benetan bisitagatik eta kaskas egiteagatik gure pantailan, saiatu gara gauza politak esaten eta atera dira. Eskerrik asko benetan da ongi izan, urren arte. Eskerrik asko, Iñaki. Urrengo arte. Haundi bat.
Eta agurtu ditugu gure artistak edo gure artista, eta orain agurtuko ditugu beste martistak, Marte Elvira. Martistak, Iker zemuz txikitxoekin esan du anaiak ondo, ondo moratzen zarela. Bai, Bai. Zuk uste zu Donostian fitxatuta zadela edo ez? Donostian... Santo Tomas lizeoan ibili gara ikastola horretan, eta zuk uste zu fitxatuta zadela? Zan daiteke? Baten batek akaso. Bai, akaso bai. Akaso bai. Eta gehiago esango dizut. Trikimaioa badakizkigu. Bai beraiek eta nik nola egiten dezuen irratia ahotsa berotzeko, politateatzeko, goxo-goxo esateko dana. Entzuna dizu zebilatu dugun? Ea, asteretako artistak. Hau da gero baineran, gela hemen jartzen dugu, eta... Do, re, mi, sol, la, si, do. Do zera zaura minuto. Orduan, zein da gure gaurko gaia? Maia edo gaia. Gaia. Hirugarren gaia gaude. Gaia, ez maia, maia ez. Beten denik, Aiba, baina nola juntzea? Aien, biziri da gaurkia? Iker. Iker, antzaudela, Iker Gurrutxaga. Ze flexibilitate haukazuen, ez? Iker, orain zuk. Gurrutxaga. Gurrutxaga, Gurrutxaga. Nahi, zein da Iker Gurrutxaga? Zenik ez dakit? Ari dena grabatzen. Kamara da Iker Gurrutxaga. Musikako... Andereina da. Telebistan ateratzen da. Irratia hitz egiten du. Nola hitz egiten du? Baju, la... Edo, altu. Altu da. Tono altu eta baju ez. Ertaina. Bai, ertaina. Gustatzen zaio. Ze gustatzen zaio? Jolastea. Seguro baietz. Saskibaloia. Saskibaloia! Bueno, orduan. Hiru argazki dauzkat hemen, zein da Iker? Hori. Hau. Bai, txaurreko ditu. Ez. Gustatzen zaikantza. Izan daiteke betaurreko gabe. Eta beste Iker berria. Bai, hau izan daiteke ere bai? Hau bigarrena. Bai, hori bigarrena. Baina, ber, Iker ezin da izan danak Iker. Azkena. Bai. Zuei irratia gustatzen zaizuen? Ez. Jode, Martín. Porque da rollo. Joder, ez gustatzen musika entzutea? Ez. Bandiri bai. Beno, badakizue, egunotan ari garela elkarrizketa musikatuak egiten, eta kasu honetan... Gaurko ariketa, ahotsa berotu behar dugu. Ze badakizue irratian aritzeko ahots polit bat behar dugula. Orduan, ahotsa nola berotzen dugu? Zuek nola uste dugu? Ea. Esturka. Iten, hola. Ardanoka. Orduan oain. Oiuka. Hola ez. Beste aukera bada, hola jarri eta itxegin. Eta azkena da, importantena, hau edak beraien trukitua. Jartzen dute, hola? Ez txabain itxegin behar da, hola. Zogo saldo ez gaur, Maier. Zirola goizta sastar eta izto. Ez dute zerra pasu. Gora, irratia! Irratia! Bueno, horrela egiten duzu, ez da. Garrantzitsua niretzako goizean baten bat bilatzea. Hitz egiteko. Bai. Beira importanteena. Niretzako bai. Eta isilik ez egotea zuzenean sartu baino,
5 minutu lehenago bat. Berotzeko. Kantatzea izan daiteke beste aukera bat, ez? Bat-batean nik askotan esaten mikro zabalduko balitz. Zabalduko balitz. Hauek isilik egoteko zaila hokate normalean, Bai, bueno, eta gero Santo Tomasek bide batez, azkeneko porrotik handiena, bertako eskolan jasatanko izan, Ara? Bai? Bai, duela pandemia urte izaten, eta bai, pasara handia jasota joan ginen etxera Santo Tomas lizeotik. Eskibaloian, ez? Bai. Galdera badaukagu zuretzako. Ze hauek ere galderak ere egiten dituzte. Zailenak. Normalean zailenak prest baldin bazaude, paso emango dugu. Noski. Bai? Ikerrentzako galdera. Nola ikasi zenun irratian ibiltzen? Ikasle ona zinen! Bi galdera dira. Gaur? Nahiko ongi. Ondo portatu gara. Bai. Nola ikasi nuen ibilian. Josein Etxeberriak eman zidan hemen aukera bat, aprobetxatu nuen, eta ibilian, nik uste dut hor ikasi dut eta, bueno, bidean, ikasi dut, jende honak eta referente honak ere topatzen jakite izan da, nik uste dut pixkat hortik baiatz. Eta gero ikasle honatuen nintzen, beti erantzuna ematen dut. Ikasle hona bai, nota txarrak ateratzen zituen. Horrelako badira. Horretziko dugu, bai. Horretziko dugu. Marta, eskerrik asko. Zuei. Azteko. Eta Iker, horretaraziko dugu musikaria saioan entzungo zaitugula naiz irratian goizeko 10:00 12:00 eta nahi duenak, piztu bezala irratia. Hori da, mila esker. Mila esker benetan, eskerrik asko. Eskerrik asko, Iker. Hau paion hartan zure bai, Biba zuek, Ondo segi. Erarte. Gozen. Bueno, irrati batetik beste irrati batera. Orain entzungo dugu Arruazu irratia. Orain entzungo dugu B aldea. Arruazuirratia.eus, Arruazutik zuzenean, Ariz Gamboa, Arratsaldeon, segiro. Arratsaldeon, Xabier, Arratsaldeon, Maialen, hemen gaude, baino hau ikusentzunezkoa da, ez bakarrik entzunezkoa, beraz, badakizue, hau da Arruazutik zuzenean, baino bi bazuek saioa. Eta zer erakutsi behar diguzu gaur, zer ari da gertatzen une honetan estrabian? Ze iruditzen zaizuen ere bizkarrera begiratzen baduzue eta ikusten duzuen ze gertatzen ari den etxalde honetan. Gazta? Bai, hor gazta daude. Edo atzean daukazun makina horretan zerri pasatzen ari zarete edo? Makina batzuk direla hauek, Xabi, Maialen. Hauek makina batzuk dira, beraien esnea topera ematen ari digute momentu hontan, eta horrek begira zer esan nahi duen, Iga, aber. Hortxe ikusten duten gazta guzti hori, Bai. Eta martxoa iristen ari dela, eta martxoan bertan prest egongo dela gazta. Dagoeneko guk tastatu dugu, eta esan beharra dago, ederra datorkigula. Eta badakizue, otsaila, martxoa izaten dela gazta berriaren lehenbiziko garaia, eta horrekiko dituzuela zuen herri inguruetako hartzaiak, gazta xamur eta goxoarekin prest. Hemen egia esan, egunero sartzen naiz, saiatzen naiz, azken aldian hemendik konektatzen, ikus dezazuen, hau utxik nola zegoen hasieran, eta orain poliki ja nola bete egin zaigun, Eta oraindik falta dena, pentsazazue, maiatzaren akaberaraino hemen egongo garela, jota zu. Eta Ariz, gaur lurrak ongarritzeari buruz hitz egin behar diguzu? Bai, on egin behar zaio lurrari kendu bakarrik ez zaio egin behar, eman egin behar zaio, hartu eta ematearen iraunkortasunak, daukan garrantzia. Eta horretarako, ongarria. Gaur ikusiko duzuena da, dagoeneko ongarritzen hasiak garela, topera, eta ze irizpide, gutxi gora bera, erabiltzen ditugun, ongarria noiz barratu, erabakitzeko. Ikusi zazue. Hartzaiok negua iristen denean, baino bereziki, neguak egun argia gero eta luzeago eskaintzen digun garaian, ongarritze garaia dugula badakigu. Bi kontu garbi eduki behar ditugu garai hau iristen den unerako. Batetik, konpostori alegia ongarri horrek prozesu eta fermentazio prozesu hori behar bezala egin duen. Alegia ongarria prest dagoen. Eta bestetik, giroa, gure lurraren giroa. Gure lurraren giroak baldintzatuko duelako
ea ongarria barratzeko makinarekin sar gaitezkeen edo ez. Ez da bereziki erresa izaten Euskal Herriko ipar isurian eta ipar isurialdetik gertu dauden lurretan lurra behar bezala girotua topatzea neguan, ezetasuna izaten delako nagusi. Eta ezetasunaren ondorioz askotan ezin gara traktorearekin eta erramintarekin sartu lur hori kaltetu egin baitezakegu. Lurra biguina dagoen ondorioz, traktorrak eta ongarriak daukaten kargak lurrazal hori zulatu eta puskatu egin dezakelako. Beraz, horrek esan nahi du, momentua eta giroa sortzen den garaian hori izango dela gure hartzaion lehentasuna, ongarritzea. Orduan, azkar eta giro hori aprobetxatzeko modu egokienean lan egin beharko dugu. Esan dugun bezala, giroaz gain, ongarriaren fermentazio prozesua ere behar bezala egina egon beharko da. Horrek zer esan nahi du, gure kasuan, ongarriak, azpiak, behar bezala larrean zabalduta eta ondoren txikituta izan direla. Horrela ziurtatzen duguna da, ongarri horrek behar bezala eragingo duela lurrazalera iristen denean. Momentu hori iritsi denean, alegia giro egokia eta ongarria behar bezala prest daukagunean, gure kasuan traktorea eta barratzeko makina batekin sartuko gara larrez larre. Larre hauek ordurako ardiengatik ongi janak izan dira. Beraz, belarra motx-motxa egongo da. Eta gainera behar bezala egongo da zorua gu sartu ahal izateko. Lan horren ondorioz neurtu beharko duguna beti ere izango da ze ongarri kantitate erabiliko dugun larre horretan. Ez da berdina izango ardien bitartez jandako larre batean bota beharko dugun ongarri kantitatea edo makinaz moztutako larre bat denean. Makinaz mozten dugunean horrez dago ongarritze natural bat. Hortaz, ongarri kantitate gehiago beharko du. Aldiz, ongi moztutako, hartalde baten bidez ongi moztutako larre bat eta zari bagara, pentsatu behar duguna da, mozte prozesu horretan ongarritze natural bat ere eman dela. Eta horrek aukera ematen digu, ongarri gutxiago erabiltzeko. Ongarri lehorra erabiltzen dugunean txertatze, moteleko ongarritzea baliatzen dugu. Horrek esan nahi du denboraz egin beharreko lana dela. Eta giroa errespetatu behar dugula eta noski lehen gaiak behar bezalako indarra daukala. Lan hori ongi zaintzen balin badugu, altxor ederra eukiko dugu, udaberria ernatu dadin. Arit, interesgarria da, ongarria nola xehetzen duen, ez da nola txikitzen duen makina horrek, ze eskuz edo egiten denean, tropiezoak edo koskorrak geratzen dira lurrean, eta behar bada, lurrak horrela errazago hartzen du ongarria? Bai, eta hori da funtzioetariko bat baita ere ongarria hileratua daukagunean txikitzen dugunean, Pentsazazue, konpostaje prozesu bat egon dela, eta horren ondorez, horren ondorioz ongarria ere xehetu egiten da. Eta gero noski, barratzeko makinaguk hemen barratu, esaten diogu zabaltzeari, zabaltzelan honetan, makinak propio baditu horrelako helize batzuk edo aspa batzuk, eta hoien ondorioz ongarria ongi zabaldu behar da. Behin ongarria ongi zabalduta balin bada, bere eragina egokia izango da. Arriskua egoten da, kaka plazta handiegia gelditzen balin badira, ze horren azpian oksigeno falta egoten da, eta lurra pixka kaltetu atera daiteke. Beraz, ongi txikitzearen garrantzia ere, azpimarratu beharreko elementu bat da. Aritz, eta labur-labur erantzuteko, baina kalekumearen galdera eta usaina zer? Begira, ardi ongarriak oso usain gutxi dauka, eta horri esker, hartaldeak bere ala sartu daitezke behin ongarritu ondoren, ala nahi izango bagenu. Animali guztien korotzetik gutxien usaitzen duena da.
Horrek esan nahi du ardiak beraiek ere nahiago dutela, ezta? Usain gutxiagorekin, ezta? Ardiak pizka xibariteak dira, ezta? Eta hartzaiak ere, Xabi. Eta hartzaiak ere, bai. Eta auzokoak ere, bai, ezta? Bereziki auzokoak, ez? Bero, Aritz Gamboa, eskerrik asko, plazer handi bat beste behin, eta bihar platoan izango zaitugu, hemen beste ongarri batzuk botako ditugu denon artean, hori bihar izango da. Eta bihar, lehenbiziko orduan, izan vitamina beste atal bat gure bidellagunarekin, Maitane Ormazabalekin, bihar naturarekin bat egingo dugu. Eta bigarren orduan gurean izango ditugu Bider Post kolektiboko kideak beraien proiektua aurkezteko Nerea Gorriti, Peite eta Carlos Jimenez hemen izango ditugu. Eta baita beste artista batzuk ere, zeren zuzenean abestuko dute, esate baterako Iñaki Salvador ere, hemen izango dugu. Zuzenean hori guztia bihar izango da, orain badakizue eguraldia, ea ona datorren edo zer datorren, eta gero gaur egun, goazen, bibagu! Eta biba zuek!